Google Meeten sartzeko joango gara menu honetara eta abiatuko dugu Google Meet aplikazioa. Hemen, klik eginez, Meet zerbitzuen sartuko gara. Gaur egun, aukera bat daukagu bilera bat zuzenean hasteko Gmailetik. Horretarako, Gmailean sartuz, hemen ezkerraldean iniciar una reunión aukera izango dugu. Momentu honetan, lehenengo aukera probatuko dugu. Menuan, Google Meet zerbitzuan sartuko naiz. Eta bilera berri bat hasiko dut. Horretarako, hemen iniciar o unirse a una reunión klikatuko dut. Izenburu bat idatzi eta zuzenean sartuko naiz. Normalean, mezu bat agertzen zaigu mikroa eta kamera aktibatzeko. Nik aktibatuta ditut. Bai? Naiz eta momentu honetan zuek ez ikusi, aktibaturik ditut. Hemen, sartzeko nire bileran, unirse ahora eman beharko dio. Orain, agertzen zaigun informazioa inportantea da. Esteka hau izango da bileraren helbidea. Hau kopiatuko dut eta gonbidatuei bidaliko diet. Adibidez, Gmailaren bidez. Hor, beste informazio bat zehaztu dugu. Ordua, gaia, beste aukera bat da, zuzenean, gonbidatuen posta elektronikoak hemen idaztea. Bai? Baina momentu honetan, horrela ez dugu egin. Google Meeten, beko atalean 3 ikono nagusi ditugu. Mikroa, deiatik irtetzeko botoia eta kamera. Horrela badaude, aktibaturi daude. Baina horrela badaude, desaktibaturi daude. Aktibatzeko gogoratu horrela utzi behar ditugula. Eta deiatik irtetzeko hemen emango dugu.